Gaur hemen aurkezten duguna 2016 bidea proiektua da Bizkaira sartzen dalako. Eta proiektu horretaz behar baina aurretik be, azpimartu nahiko neuke, kasu bat dala, baina ez bakarra besteak beste Markinagaz lotzen duguena, eta kasu bat izen like Bizkaiko kasuan, Donostia 2016 zelan zabaltzen dan lurralde osora. Ez bakarrik 2016 bidea hemendik pasauko dalako, E-Music, Europako musikari gazten jaialdiak be Markinan izango dagoelako bere egoitzatako bat, edo eta besteak beste Aimar Arriola edo Iratxe Jaio bezalako markinarrek Donostia 2016-ren hiru proiektutan parte hartzen dabelako bai artista edo koordinatzaile moduan. Beraz esan geinke Donostia 2016 hasieratik eduki dauen lurraldera zabaltzeko asmori oso ondo ikusten dela. Baina gaurko asmoa 2016 bidea aurkeztea da. 2016 bidea Europako kultur hiriburuetan oso esanguratsua izaten den proiektu bat da. Ingurua ezagutzeko ez da lehenbiziko aldiz Gran Ruta edo alako ibilbide bat antolatzen dauen Europako kultur hiriburua ez da geurea, Marseillak besteak beste 2013an antolatu ebalako, baina gureak 32 etapatan Euskal Herriko 5 probintzia pasatu nahi dauz, ia 6.000 kilometro inguru eginaz, azkenean gora eta bera, leku batetik bestera, eta garrantzitsuena azpimarratu nahiko neukena da zelan uztartzen den hau gure gai nagusiagaz. Elkar bizitza sustatzeko kultura da gure programaren muina. Eta horretan batematek pentsauleik ez zelan sustatzen dago elkar bizitza hau bezalako proiektu batek. Ez da bakarrik giroa eta ingurumena kontuan izatea, ez da bakarrik kirola edo eta mendizaletasuna ibiltzea ze garrantzitsua dan elkar bizi gaite zen, lehenbizi beharko dugu eta bizi osasuntzu eta zelan proiektu honek sustatzen dauen gizabanakoaren osasuna, ingurumenaren ezagutza, baina gainera gaur egun Europako kultur sektorean oso esanguratua dan audientzia berrien sustapena ere badakar. Domekaz domeka, kendute Zugarramurdi zapatu izango dela, zapatu iluntzean akelarre bat egongo delako 2016 bidearen etapa horretan, helburua izango da ingurua ezagutzea, inguru horretan dagozan baliabide kultural eta natural danak ezagutzea inguratzen direnak, baina kulturaren bitartez beti eta horretarako ibilbide bakotxak edo etapa bakotxak kultur programa bat izango dugu. Beraz, domekaz domeka aukera izango dugu musika, dantza, antzerki, ikuskizun eta barren bitartez jendea geure ganatzeko. Donostia 2016 izena Donostiaren abada be proiektua Euskadi guztirako da ona. Eta horregaitik Bizkaiko foru aldundia be babestuko dau eta lagunduko dau aukera dokan guztietan. Azken baten zenbat eta hobeto ataratzen dan gure aldameneko hiriburutza kultural hori hobeto geratuko dalako eta bere tokia errazago lortuko dagoelako euskal kulturak. Kultura ez baita Donostiako edo Bilboko edo Gasteizeko edo Baionakoa. Kultura euskal kultura da. Euskararen lurralde guztiak batzen dituen kultura. Eta kultura eta kirola eskutik hartuta doaz bidea 2016 hontan. Kultura batetik adierazpen kultural desberdinak Xabi Paiak adierazi dezkusan moduan, eta gero kirola baino gehiago nik esango nuke euskaldunok daukagun pasioetariko bat, ez? Mendizaletasuna guretzat kiroletik haratago doan zerbait gehiago bada eta gure geureak diren balioak adierazten dituen kiroletariko bat be bada. Horrexegaitik uste dugu 2016 bidea proiektuaren mamia ezagututa eta ideia ezagututa, ba, ezinbestekoa dela gure Bizkaiko foru aldundia ere inplikatzea guztiontan eta gainera harrotasunez adieraztea oso proiektu erakargarria dela eta animatzea jentea parte hartu dagian, ez? Etapa desberdinetan, ez bakarrik Bizkaikotan, baita ere gainontzeko etapa guzti. Gainera, proiektu honek euskal lurraldeen arteko loturak ere sendotzeko eta lotzeko balio dozku. Proiektu uste dut martxoaren 27an jarri zala martxan Donostian eta arrakasta handiarekin. Espero daigun, etapak aurrera joan ala, arrakasta gero eta handiagoa izatea. Gipuzkoatik dator, Bizkaian dago, edo Bizkaian egongo da, eta Bizkaitik Arabara eta gainontzeko lurraldetara joango da. Guztiok joango gara bidea eginez. Bidea egitea tokatzen jakulako, kulturartekotasunaren bidea egitea, ohitura osasungarrien bidea egitea tokatzen jaku, adiskidetasunaren bidea, ondarea balioztatzeko bidea,
inguru bideoarekiko errespetuaren bidea, norberea baloratuz, norberea dana, baloratuz gainontzekoena apresiatzeko bidea, begirada irekien bidea, herria eta uria, herria eta iria, ustartzeko bidea, euskalkien bidea, lurraldeen bidea, ohituren eta pertsonen bidea, tradizioaren eta modernitatearen bidea, finean euskararen lurraldeen bidea, geu garenaren bidea, egingo eta izango garenaren bideari ekin ahal izateko aurrera. Gure herriak, gure kulturak, gure hizkuntzak Europan eta nazioartean merezi dagoen tokia lortzeko egin beharreko bidea. Donostia 2016ak arrakasta izatea da guk desio duguna eta zeregin horretan Bizkaia bidaide izango da. Osa, Europa bapatean programan, markiede emango da beste ekintza bat, emango dire munduko, beste herrialdeko improvisatzaile, hartuko da parte, sartuk eta kurubek, eta bertako bertzolan isek. Hoi zeko da, markineko zerbitik konsekupien, dengo urraritze zarren azpixen. Eta maiatzan bostean, la gema se ve un día en pasando de la bata un no sue de reun música la die hoy en Luis Luis eta bueno bertan bueno escola de igual lo eta bueno bertan más caldo eta bertan hoy el principio de este duro sue eta bueno un modo de concepto batzuk que la escoleta eta principio de la rima de la bai Europako improvisadoren topaketa handi bat egin nahi dugu, eta topaketa horrek orain neukiko dugu bere lehengo urratza 2016 urtearen barruan, eta horregatik saio batzuk egongo dire. Besteak beste, ez da bakarra Bizkaian egongo dana, Markinan egongo da, nien loraldian bertan bebai parte hartuko dabe besteak beste. Eta orduan urratxo hori izango da. Uztailean egongo da urrengo ekitaldi bat, eta hor beste hainbat improvisadore egongo dira. Helburua, Europa zabal ulertuta, improvisadoren arteko eta ahozko tradizioen arteko harreman barriak sustatzea. Eta bigarrena, aipatzen ebana maiatzaren bostekoa, eMusic, proiektu hori Europako musika eskolen jaialdi nagusia da. Lau urtean behin gertatzen da, Europan deitzen jako musikari gazteen meka, lau urtean behin deitzen dana, eta ideia bat egin daigun, gitxi gora bera, 4 milioi ikasle dagoz gaur egun musika eskolatan Europan. Horietatik 10.000 bat izango dira asteburu horretan Euskal Herrian egongo direnak, eta beraz, 100tik gora dira kontzertuak egongo direnak, eta 50tik gora egongo diren egoitzak. Eta horietako bat, esan dako lez, alkateak azaldu dagoen moduan, Markina Simeini izango da.